Lagun talde eder bat bildu dugu, baina 45 minutu bakarrik eman dizkigute, eta eskatu digutena da solasaldi bixi bat egitekoa. Orduan, nahi baino beranduago, baina lagun hauei bidali nien gidoi horretan, galdera sorta bat proposatzen nien, ez dien esan zein urrenkeretan izango ziren, urrenkera hemen joango gara moldatzen, eta egia da, baduela zailtasun erantzi bat, zain zuzen ere, hemen dugun jendeak, bakoitzak zelai batean jokatzen du, eta zelai batean, bere zelai horretan dituen lehentasunak. Orduan, saiatuko gara lehentasun horietatik batura emankor bat osatzen. Sarrera bat idatzita neukan, baina gero onuntzan etorren bitartean, beste ideia batzuk etorri zaizkit, eta gorkak egin duen moduan nik ere halako ari bat hartuko dut, sarrera txiki bat egiteko. Enpresariaren lehenengo jardunaldi antolatu zenean, bazen Iruñako mutil bat, irudeko impresioan buru belarri zebilena, eta nolabaiteko prospektore lan bat egin zuen esanez, irudeak daraman bidearekin industriaren lokalizazioa amaitzera doa. Ez dakigu zein epetan, baina guk Iruñatik lan egingo dugu, eta gure metalezko produktuak zuzenean inprimatuko dira, ez dakin nun, geroztikan ezaguna eginda joera hori, baina esan zuenean, eta gaizki gogoratzen ez badut, krisiaren industrian jo zuen urte horiek, 2010-11 buelta hortan, 12 buelta hortakoa zen, jende askori halako otzikara bat eragin zion, ezta? Eta bide horretan aurrera jarraitu dugula, gure lanbide honetan, Big Datari buruz asko hitz egiten zen, eta prospektore batek, orain 2 bat urte edo, eta gainera abuztuan, artikulu arraro batean, esaten zen, hemen denak Big Datari buruz ari dira, baina benetako arazoa da, Big Datarekin lan egiteko, datu emari on bat egon behar du, eta inor ez da prestatzen ari datu emari hori. Alegia, Open Datako plataformak bai, baina dato emari ugari hori etengabe entxufatuko dioguna eta esango digutena, gutxi gora bera nola dauden gauzak. Beraz, nolabait ere, etorkizuna imaginatzen dugu eta gero egunerokoa dago, eta egunerokoa hainbat gauzek baldintzatzen dute, eta nolabait ere hor dago, gorkak aipatu dituen algoritmoen sortzaile handi horiek alde batetik, eta gero dago guzti horien arteko baturatik eta etortzen diren ukroniak, ezta? Beraz, garai horretan gaude, eta horrela gabiltzala, aste hauetan, gai jakin bat egokitu zaigu aztertzea, gaindegian, eta hain zuzen ere, elikaduraren inguruko etorkizuna zein den, ezta? Eta joerak eta dokumentazioa bilatzen ari ginela, transient food, eta, guk euskarara itzuli behar izan dugunez, zizka-mizka jatea deitu diogu. Kontua zer da, eta zergatik lotzen dut honekin. Hain zuzen ere, digitalizazioaren munduarekin eta bereziki kale giroan bizitzearen zerarekin, elikaduraren munduko prospektorek badiote, inork ez du menu oso bat jaten. Jaten da, zizka-mizka handik ona goazen bitartean. Eta hori bereziki zenbait lanbidetan, zenbait inguru profesional kulturaletan oso indartsu dagoen joera bihurtzen ari da. Eta aurrean baldin badituzu, baserritar mordo bat, eta nola jaten dira babarrunak zizka-mizka zabiltzan bitartean. Eta, hemen azkenean gure elikaduren gama indartsuena, baserritar gehienei soldata bat ematen diena, ez da izaten zera, horrela jatea, baizik eta, babarrunak dira, edo piperra dira, letxua dira, tomateak dira, eta handik aurrera ardoak eta sagardoak. Beraz, digitalizazioak badakartzare pauta kultural berriak eta askotan ez daudenak asmatuak gure egunerokoa. Gure esatean ekar dezagun Euskal Herrira eta nahi baldin baduzu Euskal Herria Atlantikora, ezta? Giro ezera. Orduan, nolabait ere, mai gainean jartzen dudana, eta jarri nahiko nukena da, nolabait ere, gauzak mugitzen direnean, eragin asko dituela, eta guk nolabait ere eraiki dugun gure komunitatea, gure baloreak, gure elkarrekin ibiltzeko, ez eta denok, batez etorri gauza guztietan ez eta denok, ados ez egon besteak egiten duenarekin, baina gutxi gora bera, elkarrekin bide bat egiteko formula asmatu dugu, ezta? Eta honek guztiarekin, gogoeta bat galderak egiten hasi aurretik, ezta? 20. mende hasieran, Euskal Herria nahiko, sinistuna eta nahiko tradizionalista zen garaian, integrismo katolikoak boto asko biltze zituen garaian, euskaltzaleek, abertzaleek,
erabaki zuten irakaskuntzan zegoela euskararen etorkizuna, eta gauza arraro bat egin zuten inork espero ez zuena, eta gaur dago eguna oraindik onartzen ez zaiona, ezta? Zen, pedagogia berritzailearen bidea hartu. Eta ja, gerra aurrean, pedagogia berritzailearen bila zebiltzan, bazekitelako lan hori egin behar zutela. Eta horri gehitu zitzaion, geroztik, ezta, euskal prensa. Eta beraz hor egon da, 20. mende hasieratik bukaerara, olatu bat inork espero ez zuen bide batetik joan dena. 21. mendean sortu gara, eta lehen patxi aipatu dugu, eta enpresa, hori diputatu jaunak, nagusi jaunak aipatu dugu, eta enpresa aipatu dugu, eta orain zertan gabiltz euskaltzaleak eta euskalgintza besteak beste, hemen euskaltzale asko dagoelako, nahiz eta denok ez euskalgintzan jardun, nolabait ere bagabiltza enpresa eta digitalizazioa hitz egiten, beraz, mundua aldatuko da, behar bada joerak etorriko zaizkigu, baina nik uste dut erronka honean gaudela, baldin eta, hori traineruaren gainean jarri eta itsasoari aurrez begiratzen badiogu, ezta? Eta uste dut hortxe gaudela, eta hortarako balio izan dezakela gaurko saioak. Beraz, Fermin Lazkano, IMH, Gorka Julio, Talaios, Iker Barrena, Hispavista Labs, Mari Jose Aranguren orkestra, eta Sebas Zurutuza, kasu honetan, Gipuzkoako Foru Aldundia, eta gabinetean, estrategia arduret, zuzendari lanetan. Eta bakoitza bere erronkan, ezta? Galdera orokorra planteatu diedenei labur erantzuteko eskatuko diedana, ezta? Eta da, benetan non gaude? Digitalizazioa hemen dagoela esaten zaigu, benetan non gaude? Eta galdera jartzen dudanean, erantzun dezake, ez dakit, nahi duenak, Fermin esate baterako, mugitzen ikusten dut, erantzuteko gogoz. Bueno, gauza asko esan daike, baina mugatuta enpresa mundura eta lanaren inguruko ontara, ni uste dut hiru sei izango nuke. Hiru zehatzagiak gertatu direlako, beste hiru badatozelako. Batetik, gero eta ugariagoa da, kalkulo, diseinu, simulazio eta analizirako programen erabilera. Bigarrenik, gero eta ugariagoa dira elementu ziberfizikoak. Ekai inteligenteak, makina adimentsuak eta bar. Horiek danek behar dute datu mordo bat bildu eta datu askorekin lan egin. Beraz, badator eta badaude memoriak eta bada biltzen ari, negozu gero komentatuko ditugu kasuak, beraz, datu multzo erraldoiak erabiltzen hasiak dira. Are gehiago, datu multzo adimentsuak, smart data, ari da pentsatzen gehiagik eriez ote den eta signifikatiboak esanguratxoa diren datuek erauzi horietatik hori egiten ari da. Badator eta hasia dira bursan esate baterako adimen artifizialeko adimen artifizialen bidez erabaki automatikoak hartzea. Autogidatua, burtsan eguneko transferentzien edo salerosketen 4-3 edo gehiago egiten dira erroboten bidez, eta hori ia hurbilduz dator. Erabakiak hartzeko, bosgarrena da konektibitatea. Mundua muga geografikoak baino marrazten dute fluxuek. Material fluxuek, ezagutza fluxuek eta fluxu digitalak. Hor nola kokatzen garen, zenbat konexiorekin, fluxu horiekin dauzkagun, orduan lurraldea izango du etorkizun hobie o txarragoa, izango du indar handiagoa edo txikiagoa. Eta azkenian guztiak bilduta dator adimen artifizialeko azkengo liburu pixkat bestseller da bilena Bizia 3.0, pertsonen 3. sasoia. Lehenenguan hauza zan gure etorkizuna markatzen zuena, ondoren etorri zen mundu kulturala, gure softwarea, pentsamendua, kultura, hezkuntza bidez, eraldatzeko gaitasuna eskuratu genduen, eta egun iristen ari gara, iritsi gara, hardwarea bera ere aldatzea, ADN-a manipulatzea, eta Gorkak aipatu dituen hainbat adibide esatea. Orduan 6 ardatz horien aurrean gaude honezkero, eta niretako problema ez da horren beste hori, baizik eta erdian pertsonak gaudela, eta elementu horiekiko
komunikazioan, dialogoan egon behar dugula, eta agertzen dela hirugarren elementu bat irakurri eta idatzi eta gero hirugarren elementu bat, eta da interfazeak dominatzea. Hoiekin ez dago zuzenian aritzerik, eta orduan arituko gara guzti horiekin interfazeen bidez. Makinek interfazea daukate, telefono interfazea daukate. Gure amak aste honetan deitu dit, Euskaltelek ez dakiz aldatu duen eta ez dakiz zer, eta botoiekin ez dela moldatzen eta mesedez. Bere interfazea zan hori, nire interfazea telefonoa eta makinen zenbakizko programak. Urrengo interfazea beste batzuk izango dira. Beraz, agertzen da, nolabaiteko alfabetizazio funtzional behar handi bat. Eta batzutan itxutu egiten gara, teknozientziak irekitzen dizkigun bideekin, pentsatuta hor dagoela gakoa, baina ez da egia. Informatika kristonak egin behar zituen, baina krisia etorri zan, produktibidea izugarri gozan, baina krisia etorri zan, berdin-berdin. Eta informatika kristonak egin behar zituen, baina estatu batuetako milioi bat baino gehiagoko lanpostuen zerrenda hartzen duzu, eta horrekin lotuta dagoen lehenengoa 21. dago. Eta lehenengo 40etan, bi besterik ez daude. Programazio informatiko hardware sistemak, eta gero beste elemento bat horratzian dagoena. Beraz, egia da horratzian hori dana egongo dela, baina ez gaitxasen itxutu. Nik elektrizia ikasi nebanean lanbideziketan, oain iruro urte dauzkat, baina oain 45 urte, oso importanteak ginen. Egun, ze nolako garrantzia daukate elektriziste, baina hemen hau dena elektrizia bidez dabil. Eta horratzien manejatzen dihardutenen makina guzti horiek, barkatu, baina seguramente, probabilidea gati dinot, ez dakite nola funtzionatzen duen guzti horrek. Bai, baina interfazea dominatzen dute perfectamente. Botoiak nola zea eta ez da. Eta hemen, teknozientzia honetan, liluratu gintezke, liluratzeko moduko aurreakuntza dago bizi-bizian, baina klabeak gizarte arruntarentzako, pertsonentzako, langileentzako, dago hoiekiko dialogoa zela bideratzen dugu. Ederki, plaza jarrita Ferminek, gainerako laburrago eskatuko izuet, harintxeago, ez dakit, venga, Sebaseren aldera paseko gara. Nik uste, aldaketa garaian bizi garela eta horren adibideak asko eman direla, ez? Bai, gehien bat gorkaren azalpenean eta baita ere, ez? Azaldu zaigu, orduan, nik uste, ni baino gehiago dakitenak ere gero erarituko dira horretan, nik uste, nik egin nahiko nukena osnarketa da, horren isla ziurgabetasuna dela, ziurgabetasun maila ezberdinetan, ziurgabetasuna gertatzen da pertsona mailan, ziurgabetasuna familian, gizartean, enpresan, eta nik uste ziurgabetasun horretan, iluntasun lainope horretan, argi batzu, faro batzu jarri behar diela, eta nik uste pixka bat hasierako gorkan irudikapen horretan ez dakit nola esaten zuen, etorkizuna faltan, edo hori izan lehenengoan, egin barko duguna da, etorkizuna guk esaten dugu eraikiz, o etorkizuna sortuz, ez? Nik uste, ipar bat jarri behar dugu, eta politikatik ere, esaten zan bezala bukaerako horretan, jarri beharko dugu zein dan pixka bat jartzen dugun bizio hori, ez? Eta, guk Foru Aldunditik legegintzaldi horretan ere, bizio horretan bi alde jartzen genituen, ez? Alde batetik lehiakortasuna sustatzea nahi genduen, baina kohesio soziala horren landuz, eta gaina irudikatzen genduen desberdintasun txikien duen lurraldea bihurtuta, ez? Esparru ezberdinetan, errenta mailan, genero ikuspegitik, hizkuntzan ikuspegitik, eta barrez. Orduan, nik uste importantea dela iparra eta nun jartzen dugun, eta gero eraiki hori edo sortu etorkizun hori, ez? Eta nik uste gogoeta horretan, aldaketa horiek nola gertatzen direnean, nik bai nabaritzen detela digitalizazioan aldaketa bat egon dela, ez? Hau da, nik uste berrinkutza prozesuak eta askotan industriatik gizartera edo pertsonen gana iristen ziren, eta oraingo honetan ez da ingarbi gertatu, ez? Hau da,
hasiera batean, bankan indartsu sartu zen digitalizazioa, gero komunikazioan, informazio trukaketan, eta pertsona alorreko zenbait esparrutan, administrazioa bera, ogasun hildoan eta hori digitalizazioa indarrea sartu zen, eta industria, nik uste azkeneko 5 urteko kontua dela, pixkat Alemaniaren lidegorpean Industria 4.0 indarre sartzen ari dela. Beraz, aldaketa momentu batean bizi garela ez dinukatu, eta bi adibidea aipatzearren, esango nituzke gastronomia. Hortaz aritu gara, gu diputazioan aritu garenean, LABE proiektua edo gastronomia 4.0 horretan, zaila egiten zen imaginatzea, hor ere digitalizazioa zer esana bat zeukala, eta noski badu, eta nik uste etorkizun importante bat. Eta beste adibide bada, euskalgintza edo euskara, euskarak ere, digitalizazio prozesu honetan ere, nik uste zer esan, zer egin handia dauka, eta berez badirudi, orain artekoa, lanak nahiko ondo egin direla, baina gerora begira, hor aritu barko deula. Eta, nik uste gero beste gai batzuk, nik uste ondorioak zeintzuk izaten ari diren, eta hori, hezkuntzaren arlokoak eta ondo azpimarratu direla. Eta, nik uste paradigma aldaketa, maila ezberdinetan ematen dela. Igual, bi ideia eta honekin bukatuko nuke, lehen balorea zegoen jabetzan edo kapitalean, eta orain, esan den horretan, ezagutzan edo datuetan dago balorea, eta gero beste paradigma aldaketa baita ere jarri dezakegu, ez dakit, ia lehen ekonomia, eta zuen txostenan azaltzen da, ekonomia lurraldeari lotuta zegoen, eta guain erlazioetan gehiago gazatzen da, eta nik uste horrek eragin asko dituela. Beraz, nik uste hori, ez hainbeste aldaketa egoeran gaudela, eta gertatzen nahi diela, eta ejemplo asko daude, baina pixka bat gerora, eraikitze horretan jarri behar dugula indarguneak. Beraz, bisioa eraiki, Ferminek dio aldaketak hor daude, ze bisioa eraiki. Mari Jose, non gaude? Nik galdera gehiago euskat, erantzuna baino non gaude. Ikusten aldaketa momentu baten gaude, digitalizazioak ikaragarrizko aukera pila sortzeitu, baina ikusten nire, eta azkeneko digitalizazioaren inguruan nola gauden egin genuen azterketa batean, ikusten zen gehiago aurreratu degula edo hobeto kokatuta gaudela beste herrialdeekin eta alderatuta digitalizaziorako behar diren produktuak, infrastrukturak eta garatzen horren erabileran baino. Oraindik ere, iruditzen zait, aukera pila emateitula, baina erabileran, da azkenean pertsonak, teknologia horren aurrean iten duen opzioa, zenbatenaino erabiliko dute, eta adibide bat jarriko. Basaltzen zaigu adibidez, sektore publikoan, zerbitzu publikoak eskaintzerakoan, gauza asko orain ja online egin ditzakegula, baina gero, medikuen txandak hartzerakoan, eta gauza askotan, oraindik gehiago kontaktu presentziala eskatzen degula, edo merkataritzan, ikaragarrizko aukera pila egon daitezke, interneten bidez baina oraindik euskal merkatariek askoz gehiago bilatzen dela kontaktu fisiko hori ere bai, ez? Orduan, nik pixkat sortzeiten galdera da, ez? Ze toki emango diogu interfaz horri, gure bizitzan, eta presentzia handia edukiko du, eta ze toki kontaktu pertsonalei, ez? Eta zenbaterainoko balio desberdina eduki dezake gizarte bezala, euskal gizarteak bai etorkizunean, gure opzioa dalako toki bat ematea horri, eta ez, baina bestalde arrastratu iten gaitu. Hainbestekoa da aldaketa, edo sartzen zea hor, edo... Orduan, pixkat nire zalantza edo nire zea da, azkenean pertsona bezala baita, proaktibok izan behar deula opzioa egiten, ez? Opzioa egiten, ze toki emango diogun zea bakoitzari, ez? Ze, ona da, adibidez, erabileran, merkataritzan, berez, indikadore bezala txarra baliz bezala saltze genuen. Gutxiagoari da, merkataritzan erabiltzen, digitalizazioa, online saltzea eta beste herrialdeetan baino. Baina hori txarra da? Opzio baldima da etorkizunekoa, orduan, galdera horiek, pixkat, galdera filosofiko horiek sortzeizkide, bai, ez? Zein da gure opzioa, ez toki eman nahi diogu benetan, horri.
Bai, gainera horren indargarri, elikaduren inguruko joera hauetan, oso indartsu datorren bat, izen berria, lokaborismoa. Bertakoa jatea. Eta orduan, bueno, digitalizan sartu gara, baina bertakoa bilatzen dugu, eta agian bertakoa erosteko joan behar da perira edo, alakoren batera. Ia, Iker, zuk nola ikusten duzu, non gaude? Benetan esaten dena bezain aurrera gaude, edo Marijo dion moduan aukerak bai, baina oraindik... Ni nun gauden, ez dakit, ni bintzen neburuan nun kokatzeten, eta ni nundikan ikusteten mundua. Alde batetik teknologoa naizen aldetik, ikustet, azkenean zaude beira, munduan zer aidan. Espetakulo izugarria da, astero roboten bat ez dakiz egiten nahi dana, ikustezu nolako aurrakuntza dauden Euskal Herritik kanpo, Euskal Herrian ebai, noske? Atzo bertan Miramonen zen robotikai buruzko hitzaldi bat. Eta hor ikustezu, kriston velozidadia, ez dakit, abiadura handiko trena dan edo zer da. Baina guaz, kriston abiadan eta teknologoak geanak azkenean gaude horrei heldu nahian eta teknologia garatu nahian, pixkat ez, gure kasuan bintzat, gizartea aldan gauzek eta onena egiten. Gero beste aldetik, jartzen naiz, hiritar txapela jartzen, nire alaba. Behin etorkizuna, pixkat, pentsatzen hasten naizen bakoitzean, kontrasen horiek eta hola robotikak eta zekarriko digun, eta alde batetik naizea bultzatzen, ez? Aiza lanian hortan, eta kontrasen horiek azu, hemen, zegan sortzen, eta ezin ez zutenetik jetxi. Ezin ez zutenetik jetxi, ze hilabeteroko bakazu. Azkenean, zure lana da, egunero junbertzea, eta hor burruka hortan egon, eta alde batetik ze sortzen nahi zean, kezka hori, eta bai ikusten da, teknologikoki hain azkar doan gauza hori gizarteratzea edo gizarteak hori asimilatzeko egiten nahi dan esfortzu hartu bertan irakurtzen duen robotikan inguruan, ez? Ze etika edo zer, nola konsideratzean, ez? Japonen ez dakai horrelako arazoik, robotekin elkarbizitza bat iteko, behintzat danak bai dauka harima, utzuneak harima dauka, robotak ere harima dauka, eta behintzat bat gehiago da. Eta europearrak eta ze distantzikin edo ikustitugun, ez? Ze amenazakin ikusten dugu, ez? Azkenean lehenko astean robotikako zabatzen zen, konbentzio bat edo summit bat, zean Japonen, eta hitzaldi batean, robot emakume bat intzuten, eta hitzeitezun, eta iristen nahi dian nivel batea izugarri jarduan. Zer ekarriko egun, ni bakator nire urduritasun eta nire kezkak. Eta hor bai da gizarte aldetikan eta asko prestatu behar dugu. Ni bai ikustet etorkizuna, gure etorkizuna baldin badago izango da elkarlanakin, eta oso kreatiboa izan behar dugu. Oso irakasgaiak eta hezkuntzak eta izan behar dugu oso bideratuta sortzera eta elkartzea. Gu hemen enpresa enbeste ertain eta txiki izan da, ez baga elkartzen, Google, Amazon, Facebook eta guzti horiek dana jango dugu. Erki, Orka, non gaude? Uste bezainen aurrera? Nik orainaldian zentratu behar badu begirada, tortzen zai burua automatikoki atzo, edo ere neun, ja ez dakit, baina denbora eskapazen. Unibertsitatean ikusi nuen kartel bat, eta da, ¿quieres dinero? 8 euros hasta, 8 euros hora, Globo. Globo ezagutzen ez duzuen erentzat, da rekadismo, rekadoak egiteko enpresa bat. Zerbait behar badezu, deitu eta eramango dizugu. Hori aplikazio bada. Eta aplikazio bidez berai proposamenak egin eta hartara agertzen dira bizikleta eta motxila sistrin batekin korrika eta presaka datozen pertsonak, ez? Baina pertsona horiek ez dira ez langile, ez ezer, dira autonomoak, bakarrik ordu gehienetan lehen esan dugun pintxo horiek eskatzen dituzte edo janari eskatzen dute, beraz ordu zehaz batzuetara mugatuak, disponibilidade ia osoa auki behar dute horretan egoteko, langile eskubideri gabeak dira, hori dator, algoritmoetan oinarritutako eta hori orainaldia da, Donostin dago eta gainera aurkitu dut lan atari batean oraindik
pertsona bat behar dutela, norbaiten nahi badu, Globoko Donostiako ardura hori izan, aurkitu dut bere lan eskaintza. Hori dator, eta hori dago, eta algoritmoen oinarrituako lan merkatu bat. Hori nahi dugu egotea, nola aurre ikusi behar ditugu arazoak, nola egin behar dugu presio politiko, soziala, hori gertaz dadin, hori da nire kezka, eta uste momentu honetan gaude. Zen gauza lanari lotuta hau, baina azpiegiturei lotuta askoz gauza gehiago. Utziko ditugu gure taxiak edo garraio publikoa horrelako aplikazioen baitan, edo buru jabetza teknologikoaren ideia txertatuko dugu nun zerbait esan dezakegun honen guztiaren inguruan, zen gu hemen bizi gara eta guk erabatea bizi nahi dugu, ez beste erabatera. Hori da nire kezka, eta etorkizunari behira orainaldia hori da, baina etorkizun gertukoa eta orainaldi berean da, zen teknologiari buruz asko hitz egin dezakegu, baina gauza bat aldatuko ez dana, eta uste dut denbora asko pasako dela hori aldatzeko da zaintzarena. Gero eta gizarte demografikoki ere zarkituagoa daukagu, eta gero eta behar handiagoak izango ditugu. Neri kezkatzen dit, hori teknologian berrikuntza asko egin daitezke, eta baina gertatzen ari dena, nire kezkarako, zenik gazte izendatu nahi dut nire burua, baina ja hile urdin batzuk ere baditut, bai? Nire kezkarako, pentsatu beharrean nola egin dezakegun etorkizun hori jende horrentzat, gure adinekoentzat eta orokorrean jende guztiarentzat hobea izatea eta nola sustengatu guzti hori, ari gera pentsatzen hori ere merkatu bat izan daitekela. Eta deitzen diogu, akaso, silver economy. Neri kriston beldurra baten ditzen. Merkatu bat bezala izan datzeak suposatzen du hortik oraindik extraktibismo, diru eta gehiago atera aldela. Ez pertsona horientzako, baizik eta beste norbaitzentzako. Hor, bigarren galdera multzo bateran, baneukan Iker eta Gorkari zuzendutakoa, baina uste dut, eta galdetzen nien biei, zein da ikusi duzuen azken inpaktua arreta deitu dizuena, eta bien erantzunak ikusita, uste dut erantzun da dagoela, ezta? Eta Ikerrek aipatzezun, sormena eta elkarlanaren erronka, eta Gorkak aipatzezun teknologiaren inpaktu soziala edo teknologian erabilera zera, ezta? Ontasun sozial baten bila edo. Adibide batekin erantzungo dut, eta neonek jarriko dut. Gainera, lotzen dena berriki, ezta? Gure semean, erabe, aurren erabea, kalera atera da bere lehenengo 5 euroa poltsikoan lagunekin afaltzera, etxe ondoan. Ze afaldu zenuten? Telefonoz deitu genion, eskatu genuen durun bat, eta etorri zen, etxe ondoan taberna badauka, bokadilo ederrak ematen dituztena. Baina haren esperientzia eta bere lagun guztiena, da, eta izaten jarraitzen du, telefonoa hartu, duruna enkargatu, eta norbaitek motoan ekartzea, bain zuzen ere, tabernan ematen diotena, baino urriagoa den zerbait, beraz. Adibide hau hartzen dut, orain, eta justu hainbat guraso berekin berriketan, gehiago hori ere gertatzen ari zaie, eskualde bat baina gehiagotan, eta beraz, ez da datu txarra galderari erantzuteko, ez da, non, zein da azkeneko inpaktua, bienak batuta uste dut, adibide horrek balio duela. Eta beraz horti pasako naiz, nolabait ere beste galdera multzo batea, eta hemen Mari Joseri begira jarriko naiz, eta galdetuko nioke, eta ekonomiara etorrita, eta digitalizazioaren aritik, aipatuko zenituzke bi hiru inpakto sendo ikusten ari zarenak bolada honetan. Txostena ere atera berria duzu, hor azterlan luze badago atzetik, bi edo hiru inpakto titular moduan. Nik ustez, hainbat enpresa sortzen, baita ere oso positiboki erabilita, digitalizazioaren teknologia hau azkenean denen mesederako dienak, esate baterako. Hainbat enpresa prozesu produktibotan dauden energia erabilerak analizatu eta prozesu produktibotako energia efizientzia bultzatzeutena. Horrekin, daukagun energia iturrien arazoekin eta azken batean nahi geha jarduera ekonomikoak, enpleguak eta sortzen, eta gainera lehen ekoizten genuen hori modu energetikoki efizienteagoan ekoizializaten, ez? Orduan, nik uste alderdi teknologiko honek edo garapen guzti honek hainbat eragin positibo erabileraren arauera oso positiboak gizarterako, garapenerako eta denontzako izan ditzakela, erabilera neurrigabe batek, eta hor dago pertsonaren opzioa, ez? Nola erabiltzen dugun. Azkenean hori herramienta bada, gaitas erabilera
neurri gabe batek alderantzizko eragina sortu dezake, eta sortu dezake dualidadea gizartean, ze pertsona batzuk gai dira erabiltzeko, besteak ez, eta bat. Orduan, hor nik uste nire reflexioa horri erantziko dioke, aigea esaten STEM karrerak eta bar bultzatu behar ditugula, eta nik uste humanitateak horrekin batera. Azkenean, egin behar ditugun opzioak ere, pertsonanak hor landu behar dituzu. Azkenean, makina horiekin eta bar, da orduan bi horiek txertatu beharra ikusten dut etorkizunera begira. Hori azpen barratuko nuke. Ederki, ari beretik segika, eta gorkari begira jarrita orain, digitalizazioak prozesuak aldatuko dituela esaten dugu behin eta berriro, gogoratu ala ere, azokan erostea ere berriro indarrean datorrela, beraz, prozesuak aldatuko ditu, baina ze modutan aldatuko ditu personak, eta hauek batez ere bere inguru sozialean jokatzeko duten moduari dagokionez. Galdera hona da, baina gertatzen ari da, osea, lehen aipatu digutena interfazeena egia da. Interfaze bat daukagu, denok poltsikoan, eta interfaze hori gero eta gehiago erabiltzen jarraituko dugu. Gehiago da, nik uste interfaze hori ere gero eta gertuago ere izango dugula, baina hori beste kontua da. Nik uste garrantzitsuena niri interesatzailearen aldetik da osasunean adibidez eragingo duena aldaketa horren guztiak. Osasunari ja asko hitz egiten dira, azken asmakizunak DNA-ari edo inkluso medikuntza pertsonalizatuari egiten ari diren ikerketa eta hori guztiak, ez? Datuen erabilera aldetik zenolako datuek zenolako gaitasun emango dizkiguten baita ere antolatzeko, gizartea antolatzeko eta gizartea egituratzeko. Baina, bi kasuetan, eta bi dira, askoz gehiago daude, bietan horien erabilera publiko edo denontzako ona den horretan daukat kezka. Alde batetik ikuste duna ari naizelako, osasunaren inguruan egiten ari diren ikerkuntzak, azkenean, industria batzuen edo patenteen izaera horretan ez dutela azkenean lortzen beharrezko impacto soziala, nolabait, edo ukialko luketenak, ez? Eta bestea, datuen kasuan bereziki, azkenean ulertzen duan bezala da, datu estraktibismo baten garaian bizi gara, non ateratzen ari zaizkigun datua, baina datu horiek ez doaz on komun edo nolabait ongi izate hori renbila baizik eta gelditzen dira, gainera nolabaitean, normalean, instituzio pribatu batzuen eskuetan, beraien negozio eredua garatzeko. Hor, behar dena da, nik uste dut, politikoki oso gogor jarri, eta lehengunean abestu nuen gauza ero bat, ez dakit ez da legalki egin daiteke gauza bat. Imaginatu behar dugula, ez dakit arima daukaten objetuek, baina bai, objetua gauza integral bezala, eta orduan, pentsatu, botila horri guazen legislatzea, edo araudi bat jartzea botila horri, ez? Baina ez bakarrik horri, baizik eta botila horrek sortzen dituen etorkizuneko datuei. Esan ez, datuak sortuko balitu, datu horien erabilera publikoa litzateke, edo erabilpen pribatutasuna kontutan hartuz publiko erabilera bat egin daiteke, edo erabilera pribatu bat baina ezaugarri hauekin, edo erabilera komunitario bat doan, edo ez dakize, guazen hori, haber lortzen dugun. Objektu bat hartu, ez nuen ur botila bat tekin, honestu, amestu nuen kontenedor, zabor kontenedore batekin, bai, eske Gipuzkoan da gai bat oso zentxira. Ederki, bide hortatikan eta ikerri begira jarrita, eta zaborrontzia edo ur botila hirietan, kalean, bizilekuetan dauden aldetik, eta ikeraketa ere Smart Cityekin eta zenbait esperimentu ekinak ere badituzte, eta ikerri pixkat horixe galdetuko nioke, ezta? Kasu horretan, zertan aldatuko den hirietan bizitzeko dugun modua digitalizazioaren eraginez. Esparru hori sozialen eragoaz. Potoloa, bai. Izango azkenean nik uste teknologikoki garatuta dauden gauza pila daude. Baina azkenean nik uste pertsonak erabakitzen dutela zer, eta hori
gure eguneroko udaletxe eta abarrekin dagoen elkarlanien hori ikusten da. Azkenian pertsonak dira erabakitzen dutenak zer egingo da. Orduan, leheno komentatu zuen, azkenean teknologia bat eduki dezake aplikazio egoki bat edo desegoki bat, ezta? Teknologia garatuta da abiadura izugarri handi joa, orduan aplikazioak eta pertsonak erabaki berko lukete, eta behar dute, zer bestela gure kalterako izango da, seguru, nire ustez. Bueno, Handikan 2 urteta, segurazko aldaketa ez da izango olako esanguratzua. Baina mendikan, azkenean prozedura horiek eta oso mantxo guten dialako, baina ez teknologiagatik. Teknologia azkar datzen bai da. Azkenean pertsonak eta dazkaun ziklo hauek eta, ez? Azkenean elekzioak eta zer guzti horrek asko markatzen du teknologia guzti hori nola aplikatuko den eta zer abiaduretan aplikatuko den. Asko hemendik 2 urteta proiektu batzuk eta beti egiten dira, garatzen dira, hobetzen dira, baina hobekuntza handia izateko oso aurrera junberko genuke. Hortako adibidez, txinatarrak eta daukatela ez, partido, horiek markatzen dute eta horiek plangintza oso epe luzera egiten dituzte, eta horiek dijoazte ritmo oso azkarrean, edo horiek pixkat begira da... Beraz, horrekin ere lehenengo galdera erantzuten diazu, ez da, hau da, non gaude horretan, gaude, baina behar bada ere batzutan dirudiena bezain aurrera ez gaude gai batzuetan, eta beste batzuetan. Aplikazioetan, nire ustez, atzerago gaude. Baina, agian, jonbera baita retentu ondiarekin, ez? Zer egiten da... Lehenoko robotan komentatzen izun horrekin, esaten nahizean, legislatu berko litzatekela, eta programatu berko litzatekela, lege batzuk, obligazio batzuk ipini beharko zitzaizkioela robotei. Leheno pixkat, zuk esaten zinuna arabera, ez? Eta zergak. Bai, zartu ditzaizkioela, eskubideak eta egin beharrak robotei programatu beharko litzaizkioela. Horrein inguruko pixkat, pentsamenduak eta. Ametxo horretatik ere doa, ez? Bai, pixkat, leheno komentatu ezuna, bauka, bai. Baina, bueno, ekonomia zari ganez, orain eta Fermini begira jarrita, hor, kasu IMH-en gaude, Debabarrenak badu ibilbide tradizional luze bat, eta segurazki tradizio horri eutxi dio nahi baino gehiago, gero ikasleak iristen dira, eta hor dago eskola, zubilana egiten, eta neurri baten zubilan horretan lagundu behar dio enpresa horri aterabide berri batzu bilatzen, eta aldi berean datorren ikasle horri kuadrilako baten semea izan daitekena lasai, zintzo hitz egin behar dio, esan ez, zure bizitzan, zerbait ajuzko nahi baduzu, nik hemen zer eskaintzen dizuan. Ni pixkator, kasu horretan galdetuko niokela, enpresen munduari begira, enpresak garaiz erreakzionatzen ari dira, badago garaiz erreakzionatzeko gogoa? Toki guztietan bezalaxe, batzuk bai, beste batzuk ez. Ikustagun, erreakzionatzeko erabakia pertsonek hartu behar dute. Enpresetan agintean daudenek. Enpresetan agintean daudenek 45 urtetik gorakoa dira gehienak. Ikasketaz, ekonomilariak, administrazio, jabe izan dira erentziaz etorri zaio enpresa, eta bar. Teknozientziaz gutxi dakite. Beraz, erabakia egartzeko zailtasun izugarria dauzkate. Ikusten baduzu Euskal Herriko patenten zerrenda, kooperatibak, esate bateako, kooperatibak dira 3%, ehun industrialean, eta patenten 12, 15, eta urteren batzuetan 20 atea ditue. Horrek esan nahi du, erabakiak hartzeko garaian, erabaki kolektiboak diren heinean, partizipatiboa diren heinean, enpresak partizipatiboa diren heinean, bizkorrago ari dela erreakzionatzen. Jende gehiago daki, eta informazio gehiago du, eta eragiteko gaitasun handiagoa du. Hori klabea da. Beraz, dano bat, Fagor Arrasate, Fagor Automationek dauka euskaraz lan egiteko makinekiko interfaze bat zenbakitzko programazioarekin 4.0ko hainbat teknologiaentzako gertatuta. Eta bere kezka da, ez dagoela demandarik. Baina Euskal Herrian badira enpresak gertatuta daudenak, beste batzuk gertatze bidean daudenak,
Beste kaso bat, etxetarrek makinak egiten ditu, eta sensore mordo batzu sartu ditu makinetan, eta bere bezeroi eskaintzen die, sensore horiek aktibatzea informazio gehiago hartzeko fabrikazio prozesuaz, baina baita ere konektatzen da etxetarrekin, edo dano batek berdin egiten du, eta bostek ere egiten du, eta datu horiekin berdiseinatu egiten dituzten makinak. Jakina ze arazo izan dituzten eta diseinu bizkorrago egiten da. Oin eskatu duzkue gure makina batean ere sensoreak ipintzea, eta abar. Guk esan dotzau oso ondo, baina nahi dugu parte hartu irakasleek eta ikasleek zuek datu horiek analizatzeko prozesuan. Jabegoa. Datuen jabegoa eta abar. Orduan, bai, enpresa txiki desentea urten dira batun batek esan duen bezala teknologia berriekin eta Mari Jose ikustu esan duela, dano bat erosi du, Saierrek erosi du beste bat, etxetarrek erosi du beste bat, txiki dira, jende jakintxua teknologia berrietan orduan handiek zurratu egiten dituzte. Oraindik ere moteldoa. Nei gorazten dit, aeka garaian, aekan lan egin nuen eta 80. hamarkadan, eta ez zegoen ordenadorerik. Lehenengo ordenadorea ikasle matrikulak eta datu baseak eta eukitzeko, kostatu zitzaidan urte terdi ekartzea eta $1.000.000 peseta garai hartako ordendu genituen. Urte terdi, eta kriston eskandaloa montatu zen. Egunkarira jo nintzen lanean eta arduratu nintzen banaketaz. 3.800 kiosko egunero jakinarazi behar zitzaion prentsari zenbat ale nora paketea. Eta hori eskuz egiten genuen. Orduan zen, ostras, ez kalkulo horri bat ekarri behar dugu eta algoritmo bat programatu. Tardatu nuen ia urtebete ordenadore hori eskuratzen. PC normal bat, eta algoritmo egiteko 5 urte. Ordurako ja urtena nintzen. Oain, gure IMH-en daukagu 3Dak, datozela. 3D horretan, tardatu nuen 2 urte, 500.000 euroko inbertsio bat eskuratzeko, metalezko 3D makina bat sortzeko. Sortu dugu, datorren urtean eukiko ditugu ja lauzpagoz makina, diputazioari esker. Besteak beste subentzionatu duelako, 3Dko horrek bielozia bat hartu du, baina enpresetan berdin gertatzen da, dauz bi problema. Problema pertsonala eta problema teknikoa. Problema pertsonala. Ezagutzak behar dituztela. Gero eta partizipatiboa esan dut, ez dut errepikatuko. Problema teknikoa. Nor kalkulatzen ditu inbertsioi? Nola kalkulatzen ditugu retornoak? Oain erosten duzu, ordenadore bat eta baile gizu 600 euro, 1.200 euro. Eta ez duzu gehiago gastatzen. Enkargatzen diozu enpresa bati sensorizatzeko makina bat, eta ez dakizu zenbat kostatu. Presupuesto bat egingo dizu, baina askoz gehiago. RP bat ekartzen duzu, pagatzen duzu RP bat, baina 2 urte ikasten. Eta formazio ordua, egokitzapenak eta bar, 2 urte. Azten zareneako. Inbertsioa laukuestu egin da, eta kalkuloak zailak dira. Orduan, zentzu horretan gau fase batean, hartu behar direla erabakiak, eta zeintzuk hartzen dituzte bi enpresa motak. Partizipatiboagoa direnak eta kapitala soberan dutenak. Hau da, etekinak, desente dauzkatenak eta arrisgatzeko gaitasuna daukatenak. 97% ez hortik kanpo daude. Zoritxarrez Euskal Herrian. Ederki. Denbora ere hortxe azkenetan dugu. Eta nolabait ere, Ferminek erantzun duenari tiraka ikerri begiratu geneko eta esango neoke badaki dalako gaina zergatik. Baina enpresek kasu egiten aldizuete. Kostata. Azkenean, gu adibidez asko hiltzea datuan inguruan, datuekin lanian, portal batetik hor datua beti egiten, baina izan da gauza bat gaina, big data eta horrekin, azkenean bi gauza daudea. Alde batetik datuagatik ez dauka baliorik. Erabaki behar da ondo ze datu egiko dituzun, da ze tamainatan egiko dituzun. Datuak disko horrak betetzen dira, oso errez, eta gero horrei xukua atatzeko eta ez da inungo neko lan inberda, eta askotan konturatzen zea, indituzun rekopilazio kaptura guzti horiek ez dituela zertako balio, eta ez datzuk inbertuzula, ez pixkat analizatzen azten zen. Orduan, azkenean, ari jakuntzen.
Ez, ja, enpresek kasu egiten dizueten. Hori, bai, euskatzuen eta gero askotan datuen- jutezea, eta bai berdezuna gujun egon genekin, bintzat, askotan badaukate ideia bat, badakite datuan, saldu zaio big data guzti honekin, eta badaola zehoze, baino ez dakite zein, askotan. Jaso geha, jute geha, eta hemen dakadu datu base bat, hemen nahi geha jasotzen datu andana bat edo, baina ez dakigu zein nolatea horrei zukua, ez? Eta horietan, bueno, askotan proiektu txikita, gu bentsat proiektu txikita jute geha, eta gauza oso konkretutara pixkat aterrizatu, oza, big data hain handia da, bea kontzeptu beare, azkenean pixkat jetxin berdala eta gauza txiki eta konkreturekin hor azten dira pixkat kasu iten. Azkenean hori, Gaspaldimaz kasu, ez dakizen gigako diskua bete eta ez balimak izu zorrekin horre, alperikan dirua gastatzen izan, oza, errekurtso gastatzen izan. Beraz, erronken artean, hori, kalkuloekin ere, kalkulatu beharra norberaren erronka. Ez da, hiru galdera harin amaitzeko, eta kasu honetan, Gorka, Mari Jose eta Sebasi zuzenduak, ez da. Alde batetik, Gorka, hitz egin dugu, zientzia fikzioa, zetabar, esku hartzen duzun azkeneko liburuak ze aurre ikusten du? Bueno, nik ekarri eta dena. Gomendio bat eman dizu eta Marina Garcesen liburu hori humanismoaren ikuspuntutik, behar hori azpimarratzen du eta radikalidade berri bat, ilustrazio berri bat proposatzen du. Nik uste Marina Garcesen hori humanidadeen perspektibatik irakurri barezuela. Bi orduko gauza da, eta oso txikia da, eta norbaitek ikuskatu nahi badu hemen ere ekarri. Baina beste aipatu dudan beste bidetik, da azelerazionismoaren, manifestuaren, nolabait sortzaileek sortu dute liburu hau, da Inventar el futuro deitzen da, eta beraien hori proposatzen dute. Proposatzen dute mundu berri bat, ikuskera berri bat, eta teknologiaren erabilera, baina jendartearen mesedetan. Eta hori da aurre ikusten dutena. Nola erabiliz, nola irikitzen ari diren aukerak, teknologia hori baliatuz, badide software libreak enpresen munduan, ez? Gure enpresen tamaiarako eta zeharako, haibide software libreak inoiz suposatuko ez genituen aukerak eskaintzen dizkie. Bai kostu aletik, baina baita ere egokitzapen aletik. Edo euskara edo hizkuntzari lotuta ere, bereziki hemen gaudela eta gaurko egunean, berezia. Eta hori bezala ere, baita ere, parte hartze aldetik lantzen ari diren modelo berriak. Eta hori kooperatibismoarekin lotzen da. Bai, kooperatibismo irekia dentzen denarekin, plataforma kapitalismoa dagoen bezala badago, plataformako kooperatibismoa, eta Euskal Herrian zorionez badakago olatu kooperatibo berri bat, eta uste dut ere hor ere. Eta hori pixka da, liburu honetan bislumbratzen du. Beraz, aspekto humanoenetara etorrita, eta Mari Joseri, ez da, orkestraren kezka lurralde mailako lehiakortasuna ere izan da, ez enpresa lehiakortasuna bakarrik, baizik eta lurralde mailako lehiakortasuna ere, baina digitalizazioak non uzten du lurraldea aspektorik gure kasuan fisikoena. Nik uste kokapenak eta asko baldintzatzeula ondon dazkatzun pertsona, beraien gaitasunak, ingurun dazkatzun enpresak, dazkatzun antolak erakunde sozialak, asko baldintzatzen du hor garatu daiteken. Ez da berdina inolaz ere, Debabarrenan dagoen enpresa batek dauzkan gaitasunak, edo daukan inguruneak sortzeizkion erraztasunak, edo Afrikako herrialde baten kokatuta dagoenak, baso inguru batean. Horrek inguruneak, nahiz da digitalizazio oso importante izan, eta horrek konektatuta bat, beste hainbat baldintza garapenerako pertsonen gaitasunak, teknologia, ingurunean dauzkatzun hornitzaileak, dauzkatzun baloreak, horrek karagarri baldintzatzen du. Orduan horrek, niretzat oso garrantzitsua izaten jarraituko du, etorkizunean ere. Ez bakatu, azkenean pertsonak asko baldintzatzen dute. Erlazio zuzen horrek asko indartzeko azkenean lan egiteko garaian, elkarlana hortik anator. Azkenean, ez da munduko punta desberdinetan lan egin gozu, baina azkenean jun inbertzea. Zenbat jende zautzezun, azkenean jundana, ez bilera baneka, baina Skype bitartez, txinera junez, bilera indet eta volta etornez. Aurrez aurren nahi zulako, ez?
Beraz, hasierako lekura itzultzen gara, eta Sebasekin amaitzen du, azken lokaborismoa, alegia, ez? Bertakoa, bertakoekin, eta bertakoa janez. Eta beraz, urrezko galdera, Sebasi, eta da kasu honetan, hau guztia entzun da, eta, etorkizuna irudikatuz eta eraikiz zabiltzaten honetan, gai honetara ekarreta, non ikusten dituzu politika publikoetako lerro nagusiak hurrengo urtetan? Hasteko, nitzat oso importanta da, ez bakarrik zer egiten da, baizik eta nola, ez? Eta orduan zentzu horretan, balorean jarri nahi dut, etorkizuna erekiz ekimena, ez? Eta proiektu baino asko zerbait gehiago dalako, azkenean dala, ez dakit, ez? Ezagutza kolektiboa ekintzaren bitartez, lantzen jutea, ez? Edo dauzkagoen erronkai, modu lankidetza eta esperimentazioa bideratpako ekimen bat, ez? Nik uste hori olako ekimen bat legegintzaldi batetik arratagoen barko luken zerbait, gero horren azpian kokatu daitezkenak diferentek izan daitezken, baina nik uste hori oso importanta dela, ez? Hau da, bizigian aldaketa egoera honen aurrean, aurre egin behar dugu horri eta proiektuekin eta esperimentatuz. Ezin dugu betiko gauzak egiten. Enpresak egiten duzuena, administrazioan ere egin behar du, ez? Orduan, txapel horren barruan, guk hor martxan jarri ditugun proiektuak nik uste ondo lotzen diotela, RIS3 Euskadi barruan egin dien apostuetan, Gipuzkoa lurraldeak dauzkan indargune horietan oinarrituta, martxan jarri dira zenbait proiektu, zenbait referentziazko zentroa, zibersegurtasun, ziur, elektromugikortasuna mobil, gastronomia 4.0 zen detena, bideo, eta gero baita ere aipatuko nuke adinberri, ez? Eta adinberri gehien bat lehen horrezan danakatik eta erabat ados nago, gu gure proiekturi, hau da, zartzari aurre egiteko proiektu horretan ez du hartzen silver ekonomi ikuspegia, hori bai, baina baita ere ikuspegi asistentziala edo hori, ez? Eta asko zaindu dugu eta kostatu intzaigu proiektu hori definitzerakoan eta martxan jartzerakoan, egon gehalako ikuspegi ezberdinak jasotzen dituzten eragileak eta proiektua definitzen, eta etxe barruan ere baita gizarte politikakoa, lehendakaria, fundazioaren lehendakaria Maite Peña da, eta egon geha gabinete eta bi departamentuak, ez? Eta gero kanpoko eragileen artean ere bi ikuspegiak, eta orduan ikuspegi bada silver ekonomi, baina bestea garrantzia handia eman nahi dugu, ez? Hau da, egiten dien aurrerapen teknologikoak lotura izan dezaten pertsonen beharrekin eta hori, ez? Eta neurri handi batean ekosistema hori indargunea fundazio horren egiteko nagusia izango litzeke, dauden agente horiek pixka bat aktibatu, hibridatu, metatu eta abar, ez? Orduan, hor bilatu behar ditugu, jartzen eta adibide gisa, hemen behin eta berez atadalako pertsonaren eta nik uste proiektu hau labur biltzen duela hemen hainbestetan aipatzen dugun hori, ez? Eta gero, martxan jarri ditugu talenton inguruan, eta gero, kanpora gelditzen den, bazterketa egoran gelditzen dien horietarako ere, diputazioan orain arte ez genukan ibilbide nahikorik, eta horre elkarrekin proiektua ere martxan jarri dugu, ez? Bazterketu egoeran dauden pertsonak gizarteratzeko ekimen bat, eta horien artean enplegarritasuna sustatuz, ez? Orduan, etorkizunari begira, nik uste esandakoa, gobernantza eredu hori indartu eta jarraitu, sendotu, hobeto findu, oinarrian dauzkagun horiek, apostuak nik uste hasitako horiek sendotu, eta gero prospekzio lana egiten jarraitu, eta proiektu berriak identifikatuz eta garatzen juteko, ez, esperimentazioen bidez. Ongi, honekin, kafeak ere badara matzaia minutu batzuk osten, Uzten badiazu eta hainbat ohar hartzen joan naiz, maila saiatu gara alik eta ikusten duzen disiplin artekoena egiten, eta eskola eta enpresetako lehenengo lerrotik, ikerketara, aholkularitza prospektiba, eta gero errotari eragiten diona Sebas, errotaretako bati. Beraz, iruditzen bezala, nik ondorio bakar batean, eta asko hitz egin dugu digitalizazioaz, baina Sebasen azkeneko erantzunari helduta, nola bihurtu da galdera. Ez zer, baizik eta nola, beraz hor, bueltatzen gara humanismora.
eta horrekin lotzen dut Gorkak esandakoarekin. Eta, eskerrik asko zuen arretagatik, espero dut, minutu hauek eta bisitasunak atentzia mantentzeko balio izan dutela. Eskerrik asko.